jauzi egiteko mila arrazoi daude. Bidean aurrera jarraitu nahi duzulako. Zure beldurrei aurre egiteko. Eskura ezina dirudien hori lortzeko. Garaiz iritsi nahi duzulako. Bat gehiago izateko. Ospatzeko. Jolasteko. Oztopo bat saiesteko. Edo oztopoa jolas bihurtu duzulako. Baina inor inoiz ez da damutu une egokian jauzi egin izanaz. Mintza praktika. Egin jauzi.